eta Naomi. Naomi eta Txurru. Etxeko bikote ez ofiziala, esango dugu, bale? Arropa garbitzen utzi ditu satorrak, elkar bustitzen hasi dira, ura botatzen, jiji jaja, eta azkenean gertatu bartuenak gertatu eginda. Ikusi. Osea, Kristo nontzat ez. Ez que, joder. Txurrekin, osea, ez errez pasatu da, jazta. Pues que... Osea, pasatu zara, tío. No, egitan. Ez bila torpegi horrekin, tío. Dekozu baldia botatzeko beharra? Bota begenun, tío. Eta, zeu zina. Bota lurrea, ez dakito korrikain beste baten atzetik eta bota beste. Txurru ez ikutu. Ze? Gatu honetan, ez nagoen esperora jarriko zinar. Bai, azabetu naiz da asko. Así que, venga. Irantzu behin notan hori eta... Bai, pues es que irantzu da, eta ni naiz. Eskua. Eskua ni leches. Tío, zetako. Niot aldatu jazta. Naomik ondo ez zuen hartu. A ver, es que egiten zeban Kristo notza. Eta, ez dakit, ze pasatu zitein burutikan, nahi botatzeko balde guztia, osea. Zegoen izoztua, osea, ja eskua garbi, osea, ropa garbitzen eskuak, osea, genituen izoztua, pues pentsa buruti gora. Bai, Kristolako zaiten zaban, baina... Bai, pasa hilita. Ikusten, osea, ez que Lehendabiziko pasa pausua da onartzea, eta hori Txurruk egin du Naomi. Jo que sé, baina ikusi naban, holan. Gola begira, eta ni Kristolako balde batekin, y dije, aupa, Naomi... Baina gure barik urte zaten, osea, bihotzez benetan. Bihotz ez. Gero ya pentsonan, igual, un poquito la liado, baina... Hasieran... Buruz egin izan balu, ez zuen egingo, baina bihotzak agindu zion, eta... Esan didate berez zure atzetik zijoala. Bai, berez nahi nahi zimota Bai, baina Rapo Sostan, bueno, lehenko Aitorrik, Aitorren gana. Aitorra Rapo Sostan, gero Irantzu. Besua Rapo Sostan, da gero geratzen zan bera. Eta Txurru eta Naomi, bueno, behintzat Naomi moskeatu egintzen, asarretu egintzen, eta gero Txurru kuartotik ateratzerakoan ere, ostra, moskeatu. Eta beraz, hau konpondu egin behar dugu, tirapu, biolinak favorez. Naomi eta Txurru, zatozte favorez? Jarri goxo, zezuek demora puska bat badara mazuia. Talasoterapia eskatzen ez da? Bai. Pelota terapia daukagu. Nahi kontzeko. Hau da daukaguna. Kaba pixka bat, igual irikiko dugu ez da? Ego zer, Bai. Celestinoren egiten bitartean. Ez momentu dugu. Oraindik ere asarre gaude, Naomi? Ze izan Zer zen, dugu toma, ganik edo? asarre? Ez izan zen momentu gauza, baina eski pasatu zen, eta listo. Gero hitz egin zenuten? Handik aparte eta, bai. Konpondu zenuten asuntoa? Bai. Edo oraindik ere... Ez, konpondu den duan. Ba, nik esan nahan, pasau nintzala, hasieran joku modu baten, ba... Gero, bez? Jose Fermin! Hori, joku baten moduan hasi naban, da gero, baina ikusi naban, ba, pixka igual pasau nintzala. Baina, bueno, broma. Apa, horre. Kamena eskatu dizut, hori, ez da? Goti. Bai, ez du Txurruri. Gustora, gure pelota terapia honekin? Relajatzeko eta balio du, ez da? Eta egia kontatzeko ere, bai.
Zeneri behin da berriz ari zaizkit esaten txurruzu pixka bat enamolatzen edo ari ote zaren. Ez. Enamoratu hitza... Ez, txurru. Vale. Ez, nik, klaro, laga bidot, azkenean, hasiatik ezagutu ginen, da bai, hasiatik ja filina sortu zen, da egunak pasala hori filina handitzen junda. Baina hori hakigu. Bai, baina... Kontatu beste zerbait, berria, hombre. Ez que hori da. Ez que hori da. Nik bakit, nik ez neban sentitzen berdinan lehen eta oin, baina jazta, ni saiotik kanpo dakan nire bizitza, berak beria, eta... Baina zure barruan hor hasi da zerbait buitzen esango dugu. Gehiago bai, pues, azkenen denbora gehiago pasatu duguna. Nik uste, diala bi bizitza paralelo, emoten dau bi bizitza paralelo diala. Bata, gure bizitza, da bestia, programako bizitza. Da, hemen nagoanean, da berakin nagoanean, berakin egotia urten jata. Ez que gero kanpoan baina gero kanpoan bere bizitza dako eta nire bizitza dako. Berak dio ez. Ez dagoela enamoratuta, baina gutarrek, zuen lagunek, argi daukate, ikusi bezala. Naomiren eta nire arteko relazio hori, nik uste beste aurrera pausu bat emot dagoela, ezta? Bikote bezala nik uste Txurruri Naomi izugarri pila gustatzen zaiola. Ez dakit, igual pizka serizua da gauzia. Azkenean geiz ezautzen gazelako eta orduan igual sentimentu geiz hauzelako. Nik uste pixkanaka Txurru Naomekin maite mintzen edala. Txeski superongi portatzen ekin, txeski nuki malda. Ai, Naomi. Eske denbora guztian bera atzetik. Naomi horra doa, Txurru bera atzetik. Naomi esitzen da, Txurru bere gainera. Naomi ez dakizer, Txurru, sobrau. Gero menamoraz, baina nik ustut bera dagoela maite mindua ez zurreta gaino. Ai txurru, Naomik bihotza lapurtiz. Naomi eta nire arteko relazioa liberal moduan ez dakit definitu dugu, baina benetan nik izgata grazia askorik egiten beste mutil batekin baliatzen baldin badago, ezagutzen baldin badago. Baina esan baldin badago, joditzeola Naomi beste mutil batzukin liatu dara enteratzea, Naomi beste mutil batekin ikustea, azken hori bai zerbaitegatik izango, ez? Naomi, zua izazela nire ametsa. Bihotzak airean daude. Da, hasi izan joku batekin, da, nik uste hori pixkate evoluzionatzen o garatzen hasi da, eta ez dakite zetan amituko. Txurruk esan du. Bizitza paraleloa bakoitzak bere etxean, baina ez diola grazia gehiago egiten zu beste batzuekin imaginatzeak. Berak egiten dago berdina, zizki? Bai, baina berdina egiten dut, baina azkenean... A ber... Ez daukentzen, que logo pizka joditzia... Hori da, eske gauza bat ez daka bestarekin zer ikustirik, osea, berak egin aldezak, osea, egin aldu nahi duena, baina gero joditzen beste batzuekin egotia, pues nahi berdina. Osea, ez da. Pizka kontraesan modu libertu alda, baina eske hola da, eske eta... Kampuan, seguramente jende pila batean da, bueno, igual, holako esperientzia bizitzen da benak ez, baina nik uste holako gauzak kampuan pasatzen diala. Naomi, zuen lagunek gutarrek arrazoia daukate bai edo ez? Txurrune atxetik etortu gara. Arrazoiak hau, garbi. Barkatu da, bai. Osa, hola da. Posible da. Bai, nik hasieran hori, Baina, beragian, ez dakit... Ba, igual ni holakoan haselako baita. Hori da, niagen naiz hotzagoa, ez? Gauza gietan. Bueno, Txurruk oraindik ere ez du ezer esan, horrela ofizialik, eta beste gauza batzuetarako horren balientea eta horren ausartata izan da, hori onartzea kosta egiten zaio mutilari, Nos ba, ez da. Ez, baina azkenean, egongo basan esango naban. Baina hau, aurrera doia, eta nik ez dakize pasauko dan hemendik bilabetera. Aitorrek dio baietz badagoela. Ze dagoela, hori. Zozer egon badago. Enamorado. Hoi argi dago. Bueno, Baina... pelota terapia zer moduz, Hori ondo. relajantea eta, ezta? Bai, bueno. Pelota asko. Edan hori da, bukatu zuen tragoa. Ze esango dizuet,
Azteko pelota artean. Begiratzen, astintzen. Ze igual zerbait egongo da zuentzat, ez dakit sorpresaren bat edo. Bilatu egin behar da, gara? Kontuzen. Baina, zera, bola bat? Bola? Sorpresa bada. Sí, pues bola bat Bola artean nabarituko duzue. Naomik behin da berriz eskatu diguna. Kondoiak, bai. Baina aurkitu egin behar lehen da bizi. Baina, zera, bola bat? Ez da bola bat. Ez da bola bat. Kutsa txiki bada. Joder. Putza! Zuen baimenarekin nik ere eskua sartuko dut, bale? Bai. Bestela, bihar arte mingo, Hanka. Joder. Miren zapata ez da. Seguru zote da hola. Jo nik uste zen. Basilatzen nahi dira, Egurre! Ez dago esarrez, basiatzen nahi zen. Hostia, chaval! Xeri zuen lekuetan, zatozte, ona. Txurruta, Naomi. Xeri hemen. Txera begira. Irakurrikot. Atera, eta ea, zegartzen duen. Sasoi betean jartzeko, bi sarrera zuentzat Donostiko La Perla Talaso Sport. Zentroari esker Tomaia. Burbujak eta urbero-beroa eta Ke guai, ke guai. horrelako gauzak. Gustora? Bai, oso. Hau da, zuek eskatzen Mila zenutena, esker, ez da? Bai. Guk eman egin dizuegu, beraz. Kontentu, igual, brindis txiki batero. Bai. Ez da? Ahí va, txurru. Venga, pasen. Hau, nola egiten da hau, Oier, berez, hau muixu bat, eta horrelako gauzak egiten dira, jo, talasoterapiara, Naomi, ez da? Mila esker. Topa dagiun eta bakea, zuen lekutara, favorez. Eseri, zuen Entzun, porque... benetako lekuetan. Haze bola festa geneukan hor montatuta, eh? Pelota terapian. Ez dago beste baririk, Oier. Kontentu, txurruta Naomi? Oso kopariarekin. Bai, pio bat. Ze joan nahiko zenukete, zuek bio bakarrik? Como que bakarrik? Ez dakit. Txamaia, lasai, lasai. Ba hor, ez da? Zuretan, bero-bero, relajatuta. Edo gainerako gutarrak, kuskuseroak denakan aldamenean. Nola nahiko zenukete? Batera, ez? Oze. Bakarrik edo tropan? A ver, en una alda jendía. Nola nahiago duzue zuek? Zue bio bakarrik, burbu jartean, edo gutarrez inguratuta eta kuskuseroak eta... Eta Julen behar, bai. Eta salsa aurkezlea bere ere bai, A ver, ez dut uste... Danak erungo zuen, baina danak eruten baldin baduzu Ez dago arazorik, ez da. Claro. biok erabaki behar duzue. O danoko bio bakarrik. Zue bio bakarrik edo danok elkarrekin, hori da. Esa ba? Esa, tío, danak elkarrekin. Naomi? Eskerrik asko, Bueno, no, eskerrik asko zer. Eskerrik asko esan beharko diazu hau banatuta, gero. Aizu. Bi sobran. Entre gotitas. Broma, no? Toma ya. Donostiko lagunentzat. Dena batera elkarrekin, niretzako ez dago, zer ingo diogu bat. Bueno, Donostiako La Perla, Talaso Sport zentroren eskudik orduan, dena batera, tropelean. Ego dat? Igual, txuiz. Papera irakurtzen ez dago beste misteriorik, burbujak eta urepela eta hori guztia. Oskar, gustora orduan? Bai, oso gusta. Zerbait esan, zak motel? Bai. Oier ere kontentu? Gipuzkoako kapitalera joan behar hori bai, baina... Bai, ez da hori ez da problema, Bueno, abisatuko diguzu, denak batera elkarrekin joten zaretenean... Pelirron, dira. Talasora.